gabeko suertie, bizitzaren kasualidadie. Horixen asni harri bitxi sailka ezin bet, artista baten pentsamentue, ilusioz beteriko maletie. Nasni zerutik datorren iserren eutzen, uda berrize mugitzen dabe naizie, itxasoak apurtzen dabe nola duen. Nor zara zu? Dinoz azu. Nazen dinozu, erantzunen gotzuk, probatu eta jakin gozu. Nazen dinozu, neure kapitaina, zua sogeratu nahiko lukena. Diamante koloreko, kristalesko edalontzile, alboratuen jozu. Desioaren ate gaurrien, zure gitzek belarrizetan, sexua soilik izango da, euskera batuan. Gorputzek bata bestean ide